Tetuan mugimenduaren inguruko pelikula bat da. Handik eta hara mugitzen gara pertsonaiekin, pertsonekin, migrazioaren inguruko errelato bat osatzeko, ez da? Saharara bidaiatu egiten dugu, Errumaniara, baita ere Euskal Herrian barrena ibili egiten gara, eta nola ez, Estatu Espainolaren barruan. Memoria, historia, bidaia, kontakizunak, dantza ere bai, Tetuan filmaren parte dira. Barrenetik ateratako istorio bat da, ez da? Aitaren istorio pertsonalatik abiatzen naiz, bere istorioa arakatzen, deskubritzen, ulertzen saiatzen naiz eta nolabaiteko famili memori bat osatzen, ez da? Handik abiatuta pelikula zabaldu egiten da eta beste bizipen, gazte migranten bizitzetara gerturatu egiten gara, eurekin batera, beraien historiak ere ezagutzeko, eta memoria kolektibo baten osapen batetarako ahalegina egiteko. Emozioak gora bera egon ziren denbora guztian, ez da? Aitaren inguruan deskubritu nituen gauza asko, unkitu egiten ninduen prozesuan, ez da? Gogorra izan zen batzuetan, eta beste batzuetan izugarri ederra, aukera polita, ez da? Aitaren bizitza ezagutzeko eta baita ere bere bizitzaren bitartez beste istorio batzuetara gerturatzeko eta pelikula bat osatzeko, ez? Xixongo nazioarteko zinemaldian, sail ofizialean, lehiatu egin genuen, hori zen pelikularen lehenengo bultzada hori, gero zinebira joan ginen, Perun ere egon ginen Liman, Zineal Este delakoan, Giza Eskubideen zinemaldian Donostian, sail ofizialetan ibili gara, eta horrez geroztik, zinebaldira etorriko gara, beste emanaldi batzuk tartean direlarik, eta zinemaldian nolabait etxera itzultzea da, eta berriro ere, udazken honetarako ibilbidea bestera baten hastea, ez da? Gure jendearen artean, gure zinemaldian, nolabait izan da, gero berriro ere kanpora joateko. Asmoa daukagu urriaren hasieran areto komertzialetan filma estrenatzea eta horrez geroztik baita ere nazioarteko zinemaldietan mugituko da pelikula oraindik ere. Esan behar dugu lantaldeak ezagutzen duela zinemaldia, Zinemiran egon gara beste batzuetan eta gustora sentitzen gara, gure industria eta gure zinemagintzaren zarea osatzen duten profesionalekin batera partekatzea une asko hemen, benetan ederra dela. Aukera polita da eta guk gainera erlaxatuta bizi dezakegu aukera hau, ez da? Gure helburua da hasieran bezala, gure lehenengo helburua izan zen publikora dedikatzea gure filma. Publikoarentzako da eta hori da guk bilatzen duguna, ikuslegoa gerturatzea, Tetuan berriro ere ikustea eta bere bidea jarraitzea.